Ze ordu da? Ordu bata. Hortaz Txipren ordu biak. Eta Sudanen 3. Jakina. Eta Kanariasen 12. Euskal Herrian ordu bata. Txipren ordu 2. Sudanen 3. Kanariasen 12. Ze ordu duzu? Ez dut erlojurik. Ze ordu da? Kanariasen 12 eta 4. Orduan hemen, ordu bata eta 4. Eta Txipren ordu biak eta 4. Eta Sudanen... Sudanen 3 eta 4. Kanariasen 12 eta 4. Euskal Herrian ordu bata eta 4. Txipren ordu biak eta 4. Sudanen 3 eta 4. Aizue, ze ordu da? 3:30 Sudanen. Nola Sudanen? 3:30 Sudanen, eta hemen ordu bat eta erdia. Beraz, Kanariasen 12:30. Eta Txipren ordu 2:30, ezta? Eta puntu-puntuan gainera. Sudanen 3:30. Euskal Herrian ordu bata eta erdia. Kanariasen 12:30. Txipren ordu 2:30. Eguna, Berdin, zer nahi duzu? mapa bai, hemengoa, Gasteizkoa? bai. Bai, berehala. Ara, txinarra. Eta gainera euskalduna. Zer dugu? Geldituta dago. Orduri baduzu? Ez dut erlojurik. Zuk ere ez? Ez, nik ere ez. Zer? Ondatuta dago? Galdetu. Hemen duzu. Edeki, eskarik asko. Barkatu, zer ordu da? Pedera txiak, lauden kotxi. Bai, sakurraren bibolina. Nola? Ez, ez errez. Ondo ibili Gasteizen. Eskarik asko, agun. Agur.